Objektu egalari ez ezagunak, Ameriketako Estatu Departamenduaren terminologiaren arabera, aireko fenomeno azaldu gabeak dira. Halakoak agertzen dituen hiru bideo argitaratu ditu Pentagonoak. Aspaldi dabiltza bideok bolo-bolo, norbaitek 2007 urtean eta 2017 filtratu zituenetik. Pentagonoak orain, horiek plazaratzeko erabakia hartu du. Eztabaida argitzeko, esan dutenez. Izan ere, baten batek argudiatu izan du bideotan agertzen direnak estralurtarren ontziak direla. Lehen bideo hau, 2015 urtean grabatu zuten gerra hegazkinetatik. Objektu bat airean mugitzen erakusten du, pantailatik ziztu bizian alde egin aurretik. Bigarren bideo honetan, itzulika dabilen beste objektu bat, pilotuen harridura eraginez. Hirugarren bideo hau, 2004 urtekoa da. Objektu borobil bat uraren gainean dabil. Ozeano barean, kostatik, 160 kilometrora. Departamentuak zorrotz aztertu ditu bideok, adierazi du Pentagonoak agiri batean. Eta erabaki du, ez dutela ezkutatu beharreko arma edo ahalmenik erakusten. Eta ez dituela kaltetuko, aire fenomeno identifikatu gabekoen inguruko ikerketak. Bideoak egiazkoak dira beraz, baina zer erakusten dute? Hori erantzutea beste kontu bat da. Batzuek edonola ere, estralurtarren ontziak direla, sinesten jarraitu nahiko dute.